Bueno, beldur pixa bagenuen eta zoritxarrez azkenean iragarpenak eta bete egin dira eta aurten uda guztia horrela dihoa, orain arte sekula ez du bertan bere utzi berrik izan, baina halako euri hasi du bapatean eta atzertuko ote zuen minutu batzuetan, baina ez. Bota eta bota ari du eta beste erremediorik ez du izan, izugarrizko penaz. Batetik, etorri da jende pilea, badakigolako esfortzu bat egin da datorrela asko eta asko umeekin, aurrekin eta guri horrek pena handia ematen digu eta gero bide batez guk geuk ere lan handia hartzei du gauza hauek prestatzen justuan ibiltzen gara eta orduan alternatibari gabe geratu gara, ezin dugu atzeratu ordu pare bat edo bihar arte edo datorren astera arte eta orduan beste erremediorik ez du izan da suspenditu behar izan dugu eguraldiaren kulpaz konjuruak eta badira hor euskal mitologian, baina guk erabili ditugunek ez dute balio izan. Eta zerbait gaizki egingo genuen, ze nunbait zigurtu egin gaituzte. Oantxe antolakuntzako batzu fundie San Martina eta taxi zerbitzu bezala ingo dugu. Orduan, oain etorriko die, eta mesedez, gidaria, jarriko hemen ilara bat ola ingo dugu, kotxeak etorria da, gidaria, etxi bera, kotxe hartu eta etorri zuen lagun edo familikon bila.